Lehenik eta behin proiektu honetan parte hartzea oso gauza hunkigarri eta garrantzitsua izan da nire prozesu honetan. Azken finean dalako proiektu bat beste inun ez zana aurkitu, eta egia esan nik lehen proiektu egiteko aukera eman zidatenean, aukera politia iruditu zitzaiten parte hartzeko, esan berri edo bezala ez dalako proiektu bat oso ohikoa, pero gero ez da gehiago zabaltza proiektu hau gure ingurun, baina bereziki azpimarratu nahiko nuen ez dela oso proiektu ohikoa, eta egia esan parte hartzen duten jendei asko laguntzean proiektua. Voluntario taldeen barrun bi taldetan gauden banatuta, batzuk zauzkatela tailer batzuk eta beste batzuk beste tailer batzutan parte hartzen denun, nahi egokitu zitzaiten gimnasia edo ariketa fisikoakin lotuta zeukan proiektun eta baita zenbait astez musika eta sukaldaritzako proiektu batzutan parte hartzea, eta gure eginkizuna zen etortze zianen parte hartzaileek pixkat behaiei hartatu, lagundu bideratu behar genuen gelan pixkat eraman area eta behaiekin hitzein hastea zen guztundan pixkat ongi etorri emateko, eta gero pixkat bertan zeon figura referenteak, kasu honetan irakasle edo gidari horren bitartez haste ginen saioekin, eta ariketa fisikoa dagokionez baita genituen zenbait sekuentzia memoria lantzeko ariketa fisiko eta gorputzan bitartez, eta gero sukaldaritzan zenbait pintxo edo zenbait janari egite genituen, gero probatzeko aukera izaten genuna, eta musikan aldiz, musika instrumentu desberdinakin zenbait ariketa lantzen genituen, bai alderdi kognitiboa lantzeko, eta baita instrumentu desberdinak eta musikan ingurun ezagutza pixka gehiago behutzeko. Gauza asko aportatu izkit proiektu bat izan da, baina bereziki gauza bat azpimarratu nahiko nuen, eta ez gara kontziente zenbat jendek eukiko luken aukera edo daukan beharroi olako proiektu baten parte hartzeko, ze geroz eta jende gehiago dago dementzia bere egunerokotasunen oso presente aukana, eta egia esan ikustea beraien maila kognitiboa garatzen eta frenatzen ari gehala egin baten, azken finen beraien maila kognitiboa aurrera dijoalako. Proiektu honekin hainbat esparrutan ekarpen asko indizkit, baina bereziki azpimarratu nahiko nuen proiektu honen bitartez jende asko dagoela beharra edukiko nukela edo dementzia oso presente aukana bere eguneroko bizitzan, eta horrek bere bizi kalitatean eragiteuna, eta pixkat proiektu honen bitartez saiatu gara deterioro edo baldintza kognitibo horiek ahalik eta gehien irauten, beraien bizi kalitatea ahalik eta zabalena izateko eta ahalik eta gehien disfrutatu dezan bere egunerokoaz. Lehenik eta behin eskatuko nioke proiektun parte hartzea benetan pentsatzeulako bertan lagundu dezakela, baina bereziki pentsatzeko ez dela itezuna dela beste pertsona batei laguntzeko eta beste pertsona baten bizitza kalitatea hobetzeko. Azken finen, helburua da horien bizitza kalitatea hobetzea, beraien maila kognitiboa hobetzea, eta laguntzen zaudela eta oso gratifikantea da azken finen ondon daukazun pertsona batei laguntzea eta bere eguneroko hortan, nahiz eta ez izan oso handia zure laguntza, zerbaitetan notatukoa eta beak beti eskertua izangoa. Baina bereziki pentsatzea igual biharko egunen zure inguruko bat egon daitekela olako egoera baten, eta preste ongo ginatekela laguntzeko,
bueno, baita baliabide batzuk dauzkazula olako pertsona bat ingurune eukiezkeo, bueno, gaile bai laguntzeko. Bueno, azken finen, nahi gehien, bueno, gatzen naizen gauzakin da, pertsona bakoitza mundua da azken finen, pertsona bakoitzak behar eta gaitasun desberdina dauzka, eta pixkat egokitu behar dela pertsona horrei biharko egunen jarduerak burutzeko edo iteitun dinamikak iteko. Horrekin esan nahi dena da, azken finen, helburua dela ahalik eta gehien laguntza pertsona batei, baino ez diala metodo berdina denantzako. Horrekin esan nahi dut, pertsona batei igual modu batea laguntzea oso eraginkorra eta oso baliagarria, baina beste pertsona batei beste modu batea landu behar dira gauzak, orduan pixkat hori nahi nuen azaldu.